Ase formatzuk, dauzken zebizkarraen dotoriak eta atzealdia borobilak eta okelatzuan mamitzuak ikusten dituzue. Erzarik behiak oso txura hona dauka. Ondo zintza, biran mantendu, nik uskote LB laguntzan bat emongo zutzala, ondo mimonko da bela, baina gero golako produktu egiten batzu, imau biarrek bat bada. Honek etxeko zuzenekin eta izemizua etortzen. Hone die, etxeko iskoaren adie, isko bat paket izanekoa, oso taila itxean moruzaren isko bat, haien azpauzena, haien bat estakarunean azotako iskoa da, eta gero berak etxean horretzen.
Hori begautza zuzuk hemendik atara, nik ezin dut igarri bertatik bertara. Bardin dauzta benetan horran dago ez gara, nien azke jatuko guretzako bada, nien azke jatuko